Ai, ama, launak, lasterketako ibilbidia, naiz irakurtzen, harria, lurra, hormigoia, ze luzia, nekatu inaogi irakurtzen ja. Zuek bilok ibili berretzeate lasterketan? Ez gurun gure lasterketa gu. Zuek ez tezuin lasterketa? Hola nik jarriko nila nola ibilbide luzia, ai, ama. Bueno, jende mordua espero dek, ez da? Bueno, hori espero, orozko betetea eta bai lasterketa maierrean jende piogotea. Jarraitu, zeatik ani lertutan itxok, eta hori irakurri bakarrik diatela. Pintxo bat jango jau, hueta mateko nahi. Venga, Venga, 30 segundu la, mesedez gehiago. Kaixo launak, eguerdion hementsi hain naiz arnaz ez duka, baina huelta emango jote, txirriki txarraka. Haupa, Kepa. Haupa, Joseba. Eta haupa Laurentzi, zemu zabete. Joseba. Hementxe, bai. Bueno, itxinan barrena, lasterketa. Urrian da, baina ja dosalak irikita dao, ez da? Parte hartzeko. Bai, apuntatzeko aukera dau, lasterketa laburra 14 kilometrokoa beteta daukogu, baina, bueno, animatzen dugu jendea 34. Luzea egiteko, bai. Eta, eskerrak laburra 14, eta bestia, zenba dazka, 34 kilometro. Baina gora eta bera asko, ez da? Bai. Bueno, eta lehendabiziko edizioa, hor zehose berezi eukiko zu, ez da, Bueno, kriston lan hasieran, ez da? Bai, ez da. Edizioa izan da. Zenbat laguntza bete hau dena prestatzeko? Bueno, ointxe bertan gauziru, eta gero mendiklubeko presidentea dauzela laguntzen, eta, bueno. Ostetza bete, buru belarri, ez da? Bai. Bueno, zukaldian zemuz moldatzen zate? Bueno, bizirauteko ondo, baina... Bai. Bueno, gaur ingo jauna da, espizunakin hola pintxito behar bat, onduta, hola krematxo bat ziapiakin, kukulu batzuk ere behin goitugu, eta itxinan barrenako lasterketa eusautuko dugu. Ados? Erdo. Adi launak, eharra saio atorretan. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundin nio ibiliko gan errezeta hoiteko garaian. Hemen azpizuna dakau, pixka garbituko deu, eta hemen dakaun batzuia, piperra eta oreganokin, ingo deu masatxo bat, eta ontzen lagako deu. Behin onduta da honian, gero ingo deuna da, lapiko baten prejitu, eta beste alden beste lapiko baten saltza egiten jungo gea. Gio prejitzen deunean, bai horko zukuak eta harrapatzeko ardo pixka botako deu, eta gero dana saltxara botako deu. Eta saltxaiteko ingo deuna da baratzuriak eta tipula goxatu, bertan oi goxatuta da honian ziapia estila botako deu, eta behin oi dena goxatuta da honian, markatuko deu beste sartaian aragila, ardo zuila bota eta dana bertara. Dena bertara botatzen deunean, botako dio salda, gixatzen utzi pixkat, gehiagiztu behar, azpizuna xamurra da, eta gehiagixatzen bada lehortute zaigu. Eta geho bukaeran, ez negainan ikutu bat emango jo, eta hori neukiko dugu azpizuna ondutakoa ziape saltzan prestatuta. Eta hoi platera eratuko dugu, eta laungarri jarriko jo, kukulua, ostokatako izki jo, baino geho bete ingo dugu. Nola? Hola segarriko dugu, hemen gorpuntxo kenduko jo, eta barrun jarriko dugu, enxaladia antzeko bat ingo dugu. Ingo duguna da, arrautzak egozi, gero hemen dakau egaluzia, dakau oliba beltzak eta alkaparrak. Hoi dena txiki ingo dugu, arrautza egozi jare bai, eta hemen arrautza, ospin, olio eta gatzakin, ingo duguna da maionesa. Maionesa hori elkartuko jo, gio, xibuleta ondo moztuta, dena elkartu, eta hemen pintxito bat bezala jarriko dugu, azpinuzunan onduan laungarri. Ados? Ados. Bueno, eta hemen bertxua botata geho, kontatu behar diguzue, itxina barrena lasterketan zeto batuko deu. Desnibelak, nun ateatzean zehazki, dana kontatu behar diazu, bale? Baina, bueno, lanien jarriko zatelen da bizi, Nik amontzen jarrikoet, eta mendikan behitu. Bitako batek. Bai. Tipulinai sustarra eta txortenak endu, lehen da biziko geruzak endu, eta lauki txikitanin. Vale. Eta beste batek mendikan lau batzuri atea, azalak endu, eta ere bai txikin, bale? Erdo. Nun ateakoa? Zubiar plazatik, Orozkoko plazatik. Orozkoko plazatik bertatik. Bai. Eta bukatu ere bai Orozkon bertan? Leku berdina. Vale. Eta bi bilbidiak izango dira, bai bertan hasita bertan bukatuko dianak? Bai.
ortutegi aldetikan, bate ateako dia, o nola moldatu dezu? Ez, lehenago aterako da luzea, goizeko 9:00, Vale. eta gero, goizeko 9:30 agurra. Ados. Eta, bueno, gero nahi duguna da, helmugara eltxerakoan, lehenengo eltxea laburreko partaideak, Vale. eta gero luzeko partaideak, haiek bakarrik sartutea, Vale. ez nahazteko metan, izateko apurtxu Baten batei luzia iten basaio, igual bestiak inbate eritxiko ez da. Bai. Hor mosketak egongo dia, adibezu ez base iristen ez dakize kilometroa, Bai. ez dakize denboran, txak, pasatxan da, ez da? Bai. Bueno, jarri eguz laburrerako eta luzerako, baina, bueno, Vale. Lan egin, Batek Bitartean, tipula egin da venga. batzu jakin hasi, bai. Vale, kontrol guneak errezak izango dira eta da apur bat hori. Helburua da hain artean ez nahaztea, baina bueno. Dikain. Eta orduan ibilbidea bai antzekoa da, leku antzekotikan pasatzen dira, lehen da bizi luzetikan pasako dira, eta gero motxak bertatik pasako dira, bakarrikan bide gurutzen baten atzea bueltengo du, edo nola izango da hori? Hasierako kilometroak bai, izango dira berdinak. Baina gero laburrekoak tuko dute beste bide bat, eta luzekoak igoko dira laburrekoak jaisten diren tokitik. Ados. Eta gero ja luzekoak jaitsiko dira leku bardinetik, orduan holan egiten dugu abituamendu bera, bi lasterketetarako, bai. Ondo. Eta, badakit orozko lehen bai itezan lasterketa bat, ezta? Ja lagazan itia eta guain berriro berreskuratu nahi dezu, ezta? Bai. Guk itxinan barren egiten dugu itxinape menditaldearen izenean eta haiek lagundu gaituzte hasieratik eta lehen egiten zen lasterketa, zan haiek antolatutako. Eta egin zuten agaz jarraitxagatik, pentsagoen duen hori, apur bat asuntua berritza, baina, bueno, haiek planteatutako ibilbide bera, aurrera eramatea. Bikain. Zuek korrikalari izate bilak? Bueno, Eta korrikalariak. Bai, ibiltzen gara. Eta egun hortan, tokatu bertzaizu antolamenduan egotea, ez zezue nahi korrikatea, eso? Bueno, bai, polita izango litzateke, baina bai beste aldean ere egon bar da, ezta? Da polita horrezko dukitza lasterketa bat, eta hori, ezkenean ez badau jendea antolatzen dauena, ez da egiten. Orduan, bueno, beste lasterketetan parte hartu, eta gurean antolatu. Bikain. Eta, bueno, hau, Gorbeiako parke naturala zeharkatzia da, ezta? Esate bateako, ezta? Bai. Berdatik Bueno, ibili Gorbea- gara. Helburua da itxinari buelta ematea, eta, bueno, itxina Gorbeia parke naturalen barrenean dago, eta hori, baina, bueno, apur bat, Gorbeian edo egiten diren beste lasterketa batzuetatik desberdintzeko, hori, gure helburu izango da, gure erdigunea esatera itxina izango da lasterketa honetan. Holan, Joseba, lauzati? Zati txikitan. Bai, a ber. Eta berakatxa holan? Bai, ezin hobe, ondo izate. Han Gorbeia ni indana, txingarretan hola irugilarran bat, eta hola muguruzak ine honitzanan, eta han prestatu zinan basuan hor, han edari berezi bat itezuna hor, garrafa hori, ez tezu sekula ikusiten? Bai. Bai, Bai. Bai, ingen duen txakoleinak, gaini ingen duen, da, bai, goatzen nahi zeharki. Bueno, egia esan ze paraje harra dan, ezta? Bai, korrika egitea juteko, eta korrika ez dunakin berre bai, egune harba pasatzeko ere harra izango da, ezta? Bai. Bueno, azkenean hori, lasterketan inguruan, ekitaldi bat holan antolatu nahi dugu, beraz, poteoan joan nahi duenak, ikungo dau poteo. Lasterketan joan nahi duena, ingo dau, korrika egiteko denbora. Eta gero, bueno, lasterketaz aparte, arratsaldea bai, egongo dira Ekintza ezberdinak, desberdinak. bai. Zeto paltuko dugu adibidez egun hortan. Ez dakit kontzertuk, jateko guniak... Bai, lasterketa ostean, baskari bat egongo da partaide guztientzat eta bolondrez guztientzat. Eta, bueno, partaideak hartu aldute etiketa bebai etortzen diren jendearekin bazkaltzeko. Eta, bueno, gero ideia da, txaranga bat jartzea, herriko taberna guztietatik ibiltzeko bueltan, eta, bueno, herriari ambiente pizka bat emateko. Ona. Giro aparta espero dezu, ezta? Bai. Hori betiko izateak Euskal Herrien bai, giroa laguntza egin digun, da herria gainezka jartzen den, ezta? Bai. Bueno, eta esan dezue, orduan ibilbide txikila, eta ondia, esan dezue txikiako dorsala ja salduta daudela. Hala da. Bai, ezta? 150 dorsal ja... 150 dorsal. Bai. Eta haundirako zenbat dorsal daude? 250. 250. Bai. Vale. Eta, adibes, txikiak nun emango bira? Nola izango da bira hori? Nundi naino moituko da? Puntu altuena izango da Kurtxeango menirra. Vale. Eta, bueno, hortik txinako atx guztia ikusiko dugu. Espero dugu egun paregabe bat ateratzea eta biztak eta disfrutatzea. Baina, bueno, hori, Kurtxeango menirra izango da lasterketa horren
punturik politena, guretzako. Desnibela, ze desnibela eukiko du txikiak? Goitxamitu 14 kilometro eta 800 metro positibo. 800 metro positibo. Vale? Eta bestiak esan dezu, 33 kilometro, ez da? 34 eta 34, horrek izango vale. ditu 2000 metro positibo. 2000. Hori ja, hor nekatu nauni, Ai, ama. Bueno, eta ze tontorra izango du hor tontorra hundiena, ondundik noa ebilikoa? Ba, luzea jongo da bebai kurtxeango menirrera eta gero emango da vuelta itxinari. Ba, ikusiko dugu atxa, azpitik gurutxakotuko dau, eta gero lekanda arraba, pergortarraino igo, austigarmenera hor txabolatxo batzuk dauz, eta gero deriagara igo berriro eta ja herriraino bueltan. Ja, hola, azkar kontatuik, azkar kontatuik baino, joanin behar da, Indalde zuek ibilbide hori korrika eta zenba denboran espero da bukatzia. Lehenengoa? Motxa adibidez? Motxa espero dugu lehenengoak ordu gitxi. Vale. Eta luzeko lehenengoak, 3 ordu, 10 minutu, 3 ordu eta laurden. Hortik ibiltza, Vale, bai. hortik ibilbidea. Zue ja probatu ezue, zenba denboran indezue? Bueno, ni indut ibilbidearen zati bat bakarrik. Zati bat. Bai, politena. Eta ikepa? Baina, bueno, nik ez dut egin, baina egingo dute lasterketa baino lehen egingo. Baina, bueno, guaz dagoen bestekideak berak egin dau, zehazki ikusteko nondik dan, eta... Zin izango dira traba hundienak horreztakit, lokatza ebi asko iten badu, edo berua iten badu ere bai, egoize fortiare bai, ez dakit zer izan laike hor kaltegarriena. Gu pentsatzen dago itxina eta beringura harri pilo bat dauzela eta hortik korrika egiteko sai esango dala. Behin oderiagara igota eta elmugaraino iristea direz 10 kilometro itxi gora bera eta 1000 metro negatiba, así que lasterketa bukaran... Eta lokatxa, bai, lokatxa badago... Eta hor, bueno, mendia normalian laino egiten baik, zaiadek elmugara iristia, lekura iristia, baina txinan are eta gehiago, ez da? Hor lainotuta balin bado eta itxita, ez dakit, banderita gorriak arroxak jarri behar dituzue, o jepeak ezekin atea berda jendia, oze? Gure banderitak izango direz laranjak, baina bai, gu itxina ezauten dugu txikitatik eta lainoa eta horrela eguraldi txarra dagoenean ez gara bertara sartzen, así que... Eta ezaututa ere ez, osea, esaten du beti, gala mendiba nahiko traketxa, ez da, melainua sartuta. Azkenean inguru guztia da berdina eta desorientatxa erraza da. Bikain. Eta, anoa puntuak egongo dira, pentsatzen de baietz, ez da? Bai, lasterketa laburrean, bueno, elmugan egongo da handia esangoan bat, lasterkari guztiak eltzen dizenean energia berreskuratzeko, eta gero lasterketa laburrean, hori, kurtxeango menirrean izango dugu anagune bat, eta gero lasterketa luzerako egongo direz beste 3, hortik, bai. Banatuta. Bai. Bikain. Bueno, hementxe, hitzein da hitzen, eta lehendabiziko urratzak eman ditugu. Barazki goxatzen dazkau, eta ontzen dakau hemen gure azpizuna. Ingo duguna da, lehendabiziko reportaia ikusta jungo gea. Zehazki jungo gea Urduñara, Lupardikara, eta ikusiko zuen Hilda egite ditu kistonak, gaurrokoan ere bai. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, nire izena Zabi da eta gaur etorri zarete Orduñara, Lupardika taberna ezagutxera. Lupardika taberna Orduñan dago eta gure kalea Donibane deitzen da. Etxe hau 15. mendekoa da, eta nire aita birgaitu zuen orain dela 25 urte doalan. Ere bai landetxe bat da, eta gaur egun biak kudeatzen ditugu. Esango dirazu zergatik gara ezagunak hemen Orduñan eta mundu guztiak. Gure berezitasuna Hildak dira. Niri txikitatik gustatzen zitzaizkidan Hildak. Eta horregatik taberna honen ideia sortu zen. Guztira 200 Hilda mota desberdina daukagu. Lan egunetan 25 mota desberdin ifintzen dugu. Baina zapatuan eta domekan igual 40 edo lan. Hildaren historia da Donostian jaio zen Casa Ballesen. Pelikulatik dator. Rita Hayworthen pelikula batetik Hilda dator. Bere izena zan, berdea gazia eta pikantea zelako. Hemen saltzen diren Hildak zaila da esatea zeren eta asko saltzen dugu. Baina 3 esan beharko banizuen, izango dizute La Loquísima, datilkoa dela, bestea igual Cecina Queso gaztarekin, eta bestea igual La Malagueña izango zan.
Hildak Euskal Herrian oso ezagunak dira, baina beste lekuetan ere bai. Etortzen da jendea Salamankatik, Madriletik, Zaragozatik, atzo egon ziren hemen Ibizakoak, baitu. Egun batean Koreakoak, eta etortzi ziren, Seulkoak. Eta orain etorri nirekin eta egingo ditugu gure Hilda berrienak. Venga, gaur egingo dugu bi Hilda. Bat isokinakoa eta bestea la balear. Balearrarekin goaz. Lehenengoa oliba. Gero hartuko dugu pepinillo bat. Eta botako diogu bertan sobrasada. Finiko dugu beste kapa bat. Holantxe doa. Gero ifiniko dugu Ibarrako piparra. Ta gero gazta. Azpigorriko gazta. Ta gero beste oliba bat. Eta hor dakoazue balearra. Eta zerbitzeko berotuko dugu ogia eta goitik botako diogu gorbeako estia. Gure Hilda bereziak dira, zeren eta etxekoak dira. Artizakoak dira goitik bera. Bezeroari ematerakoan berotzen dugu ogia, eta gero perretxiko saltza edo salmorejo botatzen diogu. Eta olio desberdinak erabiltzen ditugu. Eta orain bigarren egingo dugu, isokinakoa. Eta orain antxoa bat. Kantabrikoko antxoa bat. Venga. Eta gero Ibarrako piparra. Oso garrantzitsua dago. Ifiniko digu opi. Hilda klasikoa bat da. Eta gero isokina. Eta gero txistora gurina ifiniko diogu. Zerbitzeko sopletarekin ematen diogu. Gurina urtzeko. Venga, Joseba, hor daukazu Hildatxoak. Nahi baduzu etorri hemen gaude Lupardikan zure etxean. Maite zaitugu. Agur! Aupa, Xavier, eta gora ire Hildak. Egarra pintxo eskakena tabernan jarraitu olase goxatzen eta goxatu arazten. Bueno, gu gurian jarraitzeko, hau, martxan dakau. Eta gero indeuna da, bakizu telebiztan magia egiten deula. Eta hemen atea deu, azpizuna, lau bat ordu ondala hemen ontzen, Baitu, Fundamentuak nola zapore mordo batekin, hoi moztuko deu, prejitu, eta esan deu gero elkartuko dula dena. Baina inbiar detena ere bai, baitu, arrautzak egosten jarri, badakizu arrautzak egosteko zenba denbora bihar dan. Nire etxean, amak iten dau, koiara bategaz atera, Bai. eta joaten dean ur guztia arrautzana, dagoela puntuan. Ostra, hori nintzen ona eta iretxian. Nik ez doa esarratzak. Zela zer dira, 8 minutu do... Gordina gateitu goz. Ni frigituak. Baituzak, hotzetik jartzen bai hau, urotakin jarri, irekiten azteitu genian 8 minutuan inda zeudek. Bai. Eta gero beste truko bateak utziko izuet. Arrautza egosila honian, da gordina honian. Akiteko, noiz dagoen gordina eta noiz egosila. Bueno, hau, martxantzek hau. Vale? Eta lanak banatzeko. Gio bitako bate maionesa ingo hau. Baina guain inbiar deuna da, behitu, bertara botatzen jun, gauza txikituta, bale? Orduan, bitako bateko oliba txikitu, eta beste batek alkaparrak, bale? Nik alkaparrak. Venga, txiki-txikin, bertara bota, gero galuzia ere bai botako deu, eta nik ingotena da, azpizuna ere bai moztu, eta txikitzen jun. Venga, hau, sokarra pixatekin, ahi da, koloria hartzen. Ondo. Bueno, bikote, nola okurritu zaizuen hau martxan jartzia? Nola izan zan? Ba, bueno, hiru lagun gauz hor mendizaleak eta oin gabiltzanak azken denboraldian, azken urte honetan, mendiko lasterketa egiten, nik uste izan zala ostiral baten, hori, tabernako elkarrezketa baten. Bai? Berotu ginen, eta zinen, sortu gendun WhatsAppeko talde bat, egun berdinen. Bai? Izena esan behar da lehenengo egunetik dagoela pentsatute. Zegoen lehenengo izena. Lehenengo izena, eta egiten itxina gota izango zala, hori, argi geneukan itxina izango zala lasterketaen erdigunea. Eta hortik aurrera, bueno, hasian hori, bakizu gauza barriek egiteko, gauza asko ikasi behar direla lehenengo, eta apurka. Hasi ginen gauzak mugitzen eta holan, eta onaino. Ona. Eta ze hiru sinaten, zue bilok, seguruz, bestia zeintzan hortzen hona trago gartzen? Una izan.
Hori da, beldurra izan dauena ona telebistara. etorteko. Bai, Bai. Eta ki labana ondo moitzen, ose? Esan lotatia. unai hemen mingaina moitu behar dela labana baino gehiago, Bai, eta gero antolamenduan 3 urok zaudete, esan dezu ere bai elkartia eta gauza gehiago dagoela, ez da? Bai. Bueno, itxinaperi ideia planteatuta hasieratik baietz esan zuten, eta bueno, bertako presidente Arkaitz bai dabil gugaz hori, berak aldauena egiten, udaletxari baiea planteatzean baietz hasieratik, eta gor behialde be apur bat hor asuntoan sartute, eta bueno, guztion artean hor apurka aurrera. Bikain. Betu hau guain txikitu nahi baikola. Vale. Eta pizka txikitu eta bertara botare bai. Eta, adibes, dorsalana, no esan dezuena dorsalak eskuragarri daudela, nun sartu behar da dorsala lortzeko? Gure webgunea itxinanbarrena.com Bai. edo bestela Instagram bidez, dela itxinan.barrena, daukazu esteka zuzena, joteko Vale. dortzalen webgunea. Eta, bueno, seguro aski bukatu ingo dia, baina noiz arte aldia eskuratu. Lasterketa baino hilabete bat lehenago arte. Vale. Jende potentia da apuntatzen edo... Bueno, baten bat bai, badago. Baina gehien bat herriko jende asko, eta gero, bueno, inguruko jendea. Vale. Potenten badator, batzerritarren bat edo hola bertan jende potentia badao. Beronako bi neska datoz, bi Italia. Bai? Bai, Gmail bat idatzi ziguten, Bilbora zetorrela haietako bat ikastera, eta nahi zutela parte hartu, eta zeukan arazoa zen, autobusa ez egoela, goizeko ordu horietan, edo ezekien non begiratu, Bai. eta bidali genion herriko lekuren baldo egiteko, eta esan zigun ja zeukala erreserba eginda. Ze, ona, hi. Bai. Ona, eta hori da, emakume eta gizonezkoen artean, ze emakume askore bai apuntatu dira, o nola da panorama? Guk uste emakume kantitatea polita dela, bai. Azkenean igual kostatzen zaie gu gizonei baina gauza horietan apuntatzea eta animatzea, baina pozik gaude hori emakumeek izan duten... Arrerakin, Bai. arrera ona Bai. Bikain. Vale, hau dana bota, Egaluzia. Listo, vale. Bai, dena bota. Dena borrura. Olibak ere bai, bertara. Vale. Eta vuelta, eta gero area bota berde dana. Eta, ibilbidea, nola diseinatu zuen? Zuek izan zeate? Hau diseinatu dutenak edo nola moldatu zeate? Bueno, hasierako ideia zen itxina gurutzatzea, Bai. baina, claro, itxina biotopo babestua danez, respetatu behar da, eta azkenean heldu ginen, gaur egun daukagun ibilbidera. Bikain. Bai, hor azkenean gauzak errespetatu berdia, ez da? Bai. Tarzoi hortan zai zuria eta horre otean ere bai, edo... Bai. Da, bilak txorien gatikan, o Bai. zer gatikan... Txoria bilatu eta dezate. gero lurzorua errespetatzeko be bai, bestela kriston desgaztea dagoela, hainbeste partaiderekin, eta... Orduan... Bai, partaidiak eta gero partaidiak ez dianak, zeratik Hori. bai jendea ikustea juten Hori dana, da. eta... Bai. Bai. Ondo. Bueno, eta holako legunetan bolondrezak ere berri izaten dira, ez da garrantzitsua izatea... Bai. Herriko jendia eta gertuko jendia bintzator murgiltzia, ez da? Bai, iaia parteri garrantzitsuena, zebe bolondrezik gabe ez dago lasterketa. Ja. Orduan, bueno, hemen ditaldetik esan ziguten egoteko lasai, jendea prest dagoela laguntzeko, eta gero, bueno, lagunak eta familia eta inguruko jendea bebai dago gogoekin, orduan parte hortaz lasai gaude. Bikain. Bueno, hau ikusezu, Botako jo gola, hola iten da bertako historik eta atea, peatu dan guztia, eta dena bertara botako dugu. Venga, martxan da hori. Eta, hor bada, beste martxan bate baiten dana, ez da? Bai, bitu, justo aurten ganera izango da martxan ibilbidea, izango da lasterketa, 34 kilometroko lasterketaren ibilbide berdina, eta da... Berdina? Berdina, bai. Eta Vale. 2 asteburu lehenago, así que bueno, igual korrika egiten ez duten horiek, igual martxa egitera animatu eta ibilbidea zautzeko. Baina martxa zela, hola iten da hori... Ba, hori ez, no? Vale. Krisabari, zerrero daukazu Ez, kriston ez que badago beste bat martxa, no? Ezin dana alta, no? bai, Hori korrika mota bada, ez da? Bai. Hori zenekin inventatuko zuen, korrikatzekin iten batek hola, Edo prisa asko... Prisa asko Zaukana, bai. Bueno, oinez- baina martxa egin behar duzu lasai. Gero dekozu kristonan nagunea, hor goiko gane aterpean, chorizo, morcilla, danetan. Orozkoa honda, ondo likatuta zine, Ardagoa, danak ondo likatuta teatzen nahi dimandikan, ez da? nahi duzuna, bai. Ondo. Bueno, lagunak, hemen txe, behitu, gure gixea badakau,
Puri, martxan. Utziko dugu, pixka gixatzen da esan dizutena, ez da gehiagin egin behar, Hor 5 minutu, gero ez negaina bota, eta ebengoa puntxu-puntxuan. Haure 3 minutu hola lau badi joa martxan, gero uretatik pasa, eta ingo duna zuritu, maionezain, eta bago hartxerek itxaraka. Eta zuek uste zuen, jendea, giota lasterketak gogorragoa gustatzen zaizkie, edo lasai diagoa jartzen baituzu jendea erresagoa puntatzea, o ze usten dezue? Nik uste azken aldian gero eta gogorragoa izan lasterketa, gero eta jende gehiago puntatzen dela. Hori da apura gure helburu eta gure ideia 34 kilometrokoa gaz. Así que bueno, ea... Gero honek, mendiko lasterketak eta puntuatzen dutela batzu ranking bateako, besteako, hau lehen da biziko izan dagoen dikan ez du balio du nobaitako, edo... Momentuz ez. Gero dauz hainbeste rankings, baina, bueno, ideia da, igual Euskal Herriko Kopan... Etorkizun batean, lako zehose... Sartxea edo lako zehose. Bueno, ea nola azten garen, eta... Momentuz hori, lehenengoa izateko... Txiri. Bai. Poliki. Hori da. Bueno, lagunak, esan bezala, hau martxan dakau, hau zeitua negozita pasako deu, eta bitarten jungo gea elatriora, eta ikusiko zu ezen nolako pintxua prestatu duen gaurkoan. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, goizanen naiz, Elatrio tabernan gaude, areetan, ongi etorri berriro gure etxera, bagoaz barrura eta erakutsiko dizuet zer egiten dugun hemen. Elatrio taberna 13 urte dara mairekita, ni hemen 9 urte ingo ditut urte honetan, eta zer egiten dugu hemen tortillak egiten ditugu, bale? Hemen gure espezialitatea tortillak dira. Guztira 6 patata tortilla ezberdin dauzkagu. Erugiarra, trufa, txistorra, gorria... Txistorra berde tortilla bat sartu dugu, oraindik lanean gaude, asteburuetan ateratzen dugu, baina gehien saltzen del tortilla, tipula tortilla da, normala, osea, tradizionala. Euskadiko tortilla txapelketak 3 urte darama funtzionamenduan, eta 3 urteetan lortu ditugu txapelak, eta oso harro gaude horretaz. Azken txapelketa honetan 2 tortilla aurkeztu ditugu, normala tipularekin eta bestea irugiarrarekin. Bakarrik normalarekin klasifikatu gara Espainiara joateko. Espainiako finala udazkenean izango da eta ja kontatuko dizuegu zer egingo dugun. Sekretua osagaietan dago, elaborazioan ere. Azkenean tortilla bakoitzari patata 2 kokzioetan egiten dugu, arrautza gero emultsionatu, erreposo bat dauka, eta suabe egiten dugu sartaginean, azkenean polit ateratzeko eta barruan badirudi egin gabe dagoela, baina egin da dagoia esaten dizut nik 74 graduak pasatu ditu, eta jateko prest dagoen produktu bat da. Gure tortilla etxeko espezialitatea da, baina azkenean pintxo pila dauzkagu, oso bereziak, internazionalak eta supergozoak denak. Guztira 10-12 pintxo mota dauzkagu egunero astean zehar. Asteburuan bai ateratzen ditugula ogitxoak ensaladilla ezberdinekin gilda gehiago eta gauza brotxeta txikitsuak, baina hori asteburuan bakarrik. Badakizue gure berezitasuna tortillak direla, baina orain pintxo goxo bat egingo dugu, ea gustatzen zaizuen. Gaurko errezeta, ogia, gaztaz eta txerriaz betea izango da. Lehenengo pausua txerria egitea da, txerria hemen egiten dugu, lapiko elektriko bat daukagu eta hau guztia uzten dugu 80 gradutan beste osagaiekin nastatzeko. Tipula ere guk egiten dugu. Honek azukre pizka bat dauka, kolorea eta zapore berezia emateko, eta gero mermelada, txipotle mermelada bat da, gozoa, pikante apurtxu bat dauka, batzutan gehiago, beste batzutan gauza naturalak horrelakoak dira, batzutan pikante gehiago dauka, beste batzutan gutxiago. Mermeladare hemen egiten dute bertako produktuak erabiltzen saiatzen gara alden moduan, beti. Gero hau guztia nastatzen dugu, eta uzten dugu kamaran gorputz apurtxu bat hartzeko eta zaporeak ondo finkatzeko. Pintxo hau duela urte pare bat hasi ginen barrera ateratzen, mermeladak ekarri zituzten, frogak egiten hasi ginen, dastatu genuenean biguntasuna eskatzen zuen, gazta suabe bat eskatzen zuen, tipula eskatzen zuen, eta azkenean hau atera zen. Simplea da, baina oso gozoa eta asko gustatzen da.
Gero ja, ogiak horrela ekartzen dizkigute, gaztarekin bete. Brigazta erabiltzen dugu oso suabea delako eta gero beroarekin urtzen da eta gelditzen da testura oso gozoa. Daukagun nasketarekin ogia ondo itzi gazta esateratzeko eta olio pixka batekin gainean ipini eta labera sartuko dugu. Pintxonez gain, durumak ere oso ondo saltzen ditugu. Badaukagu bat oiaskoz eginda eta kurriarekin, eta bestea indioiarrez eginda barbakoa saltzarekin, eta biak. Egia da, egun batzuetan batek irabazten du, beste batzuetan besteak, baina gure pintxo salduenak dira. Eta nola ez, gure patata tortilla etxeko erregina dela. Labean 5 minutu inguru egongo da, eta gero ja barrara ateratzeko prest egongo da. Bueno, Joseba, pues hau da gure proposamena, Elatio Tabernan, areetan, eta dastatu nahi badozue, badakizu non gauden. Aio! Hau pago izane, gora zure tortillak eta nola ez, bao pintxuare harra da, Ogitak urruzkari gauza hona da, baina hola xamurri hola sartzean ian bai, ai ama. Besazka behar bat eta eskerrik asko, urrenare zaila ongo gea. Bueno, gurean jarraitzeko, behitu hemen azpizuna ze kolore hartzen nahi dan, eta bain niko deuna da, ez nega bota, zua batea jetxi, eta hortze txiri utziko dugu, xamurtzen. Eta arrautzak ateitu guretatikan. Zuk hau jakingo altzen nola, zein da negozia eta zein ez. Nik ustegaz hau egosi, ez da? Hortik atu jatelako, Eta hola iten maia, betuzak, A ver. Alko, emaiok guelta, hola, emaiok. Bale, emaiok honei. Kusanago, Txenai, honek velocidad jartzeik. Altzeitea eta dana, haitu. Nabarmentzea, ez da? Bai, nabaritzen da. Hola ikustek. Bueno, pare balan, bat, euk, maionesa ingoek, arrautza bota, ospintanto bat, ekarri gatza eta olioa, bale? Eta, bestalde, ikingo ditugu arrautzak zuritu, bale? Ados? Arrautza zuritzeko, ura emango jat, zatikan urakin erresago egiten dek. Ura jartziat hemen. Vale, baina nola epel xamarra zeuduken. Zatikan hor daka, arrautzan, membrania fin bat, hola, eta hor tarten ura sartzean nien erreserre zitea hor dut. Tekenek, ondo puskau, ben puskautakak enian, ja, uretara sartzen dek, eta eta salak hor lahatzen juteaiz, bale? Bale. Venga, eta arrautzan nahiteko, maionesain alde zuzekula. Bueno, aitai lagundu dititen, baina... Venga, eusen kezka galdetu jak, bale? A ver, Venga, karri honean salak. botatzen dut hau golpez? Hori txarreta txiki bat. Bai, ospina, hola, oidek, hola xe. Gatza desente, eta gero olioa. Vale, eta esan deun, hau botoko jo nik ja ez negaina, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta itxina. Leku magikoa da, ez da? Bai. Zer da zuentzako hua? Itxina, Orozkoko plazara irteten zarenean lehenengo ikusten duzuna. Han Kriston Peña ikusten da imponente, ez da? Hemen ikusten dekena dek, ez da? Bai. Guretzako da gure sibilba. Eta, bueno, jendea gorbeia doanean beti doa gorbiko kurtxera, eta, bueno, guk uste dugu, itxina askoz politagoa egun pasa edo olako irteren bat egiteko, eta horretan animatxe dugu jende. Orozkoko guztik iaia iritzi jundia itxinara, beti bentsatu igual ikastolakin gazteak, gero baten bat igual ez tekeio jun, ez da? Baina, bai da, ez dakit, zauztarra pao eta jutegean bezala. Bueno, badau jende asko dala Orozkoko eta ez da, joan, duan, ez dakigu zet mehatz mundu guztia joan dena laiz, baina... Nik uste, hiena joan dala, Hiena, bai, ez da? Bentsat eskolako... Ez dana joan dadila. Oidek. Zema lagun bizizeate Orozkon, zema lagun? 2000... 1500 edo hortik, bai. Herri txikitxo, baina polita. Eta ze aurkituko dugu, itzina jute gainean, nola, vuelta bat ematea, ze topatzen dugu handik? Bueno, dena harria. Sartzen zarenan barrura gehien bat harria. Barruti dauz larre batzuk, baina gehien bat harria eta zuloa. Kristonko bazulo handiak dauz itxinan azpian. Vale. Orduan... Perretxiko bila juteko ere leku parejia da? O harri gainen ez hainbeste, ez da? Ez naiz oso perretxiko sale, orduan ez dakit ezin dizut komentatu. Dakinak ere ez du komentatzen, eta dakinak ere ez hori. Bueno, bai, eman eurra horrei. Oso ondo.
Boten naiz botatzen pizkanaka. Bai, baina, ni batzutan lehena botatzen, baina hola ere aproposadek, ez mosteko, oso ondo. Gatza bota jok, ez da? Epa, heldu joko. Bai, ja, bueltaka. Apoiatu hau beran, Hola, hola hola. beste momentuko. Oidek, bota pizka, loitu arte. Eta ibilbideko txokoik ikusgarriena zein da? Zuentzako bintzat. Vale, nahiko. Guretzako, ba hori, Laurentzik esan dagoen moduan, ba, herritik hor itxinako atxa ikusten dugu, eta lasterketa pasako da justo azpitik, eta polita esan dateke holan hortik ibiltza eta orozko aran guztia handik goitik ikustea. Bikain. Hori kepa nahazu ja, arrautza txikitu eta bota bertara ere bai. Eta hori nola ziak, agar guain gora bera. Oh, ezin jobe, bale. Hoi, kenduko zuen mendikan hau, barkatu, ikote. Hau ja bera, oso ondo, hau listo dakau gero hemen nazteko, hau kenduko ja, eta zuk hau txikitu, bale? Vale. Belarra jarri hola, luzeazka, eta txiki, bale? Vale. Venga, bilon kontura. Bueno, eta leku igogorrena zein izango zen? Ni uste dut dala azkenengo igoera gogorra dala Oderiagara igotzea. Ja soaz jeitxeran pentsatzen eta bapatan da hor kilometro eta erdiko igoera gogor bat, eta gainera punta batetik bestera ikusten duzu eta esaten duzu, jo, horra goraino igo bargala bain. Ordua, nik Azken uste dut txampa hori, hori, ezta? bai. Vale, eta zer da gogorra gogor? Osea, desnibela o burokrazia? Ba, guretzat burokrazia, korrika egingo duenaren txat, ba, desnibela seguro, bai. Cada loco con su tema, esatean. Bai. Guri errezago zurtatzen zaigu lasterketa batera puntatu, joan korrika egin eta naiz eta gogorra izan, eta etxera bueltatu, eta hori ez jarraitu Hau hemen, papeleo bai, bota. horrekin eta... Egia da, ez nola lekuta jute gainian gauzak antolatzen. Tuenian beti, bai, jendiak bakarrik iteuna da kexatu zerbait ez zaionian gustatu, baino, Bai. zenbat da lan atzetik, zenbat gaina lan muisutruk, ez da? Bai. Eta zenbat bolondrez, eta gaina juntana, goxatu eta txea juntana, dorzela garezti jagoan, beste ez egiz, eta bale, Askotan zeuze patzia merkina izatea, ez da? Bai, hala da. Hala da. Bueno, eta, zatik hau ez da zuen ogibidia, ez da? Ez. Zuen zerta dedikatzen zatea? Ez, bueno, ni irakaslea naz, Irakaslea iz, bale? bai, gorputz eskuntzako irakaslea, eta, así que, bueno, bai. Orozkon bai, bertan? Ez, Urduñan. Vale, orduan pintxua horre... Probatu bat, bai. Vale. Eta, zu? Eta ni abeltzaina naiz, ni Vale. oiazkoa kasten lan egiten dut, Ona, vale. integradora baten txatiten dut lan. Vale. Egun batekin ekartzen dizkiate, haiek ekartzen didate. Egun batekin txita txiki-txikiak. Txita txikiak, bai. Vale. Batzuk tato zarrautza oraindik. Bai, Bai. Eta hori... Kalimero bezala. Baina burua izan beharra nipurdian. Vale. Bueno, eta ekartzen didate pentsua eta dana, eta 60 egunez daude Orozkon, eta gero eramaten dituzte hiltegira. Bai, nire lana zaintzea da. Eta dana ondo funtzionatzen. Zenbatero egiteituko hori? Bueno, 60 egun esan dek, ez da? Bai, 60 egun azteko, Gero horrein behar da limpieza bat, o desinfektazio, prozeso. Bi aste tauze eramaten hiltegira, Bai. eta gero dekogu 15 egun garbitzeko dana, inbar dugulako bazio sanitario, desinfektatu, Zenbat oiazkoa ez dituko hor? Ba, ia 19.000. 19.000, Bai. Katxina, mar, ona. Zue proteina tope, biko zure mazutzian, ez da? Bai. Ona. Ta danak bialtzitu giltegira, baten bat ez gelditzen etxian, oze? Ez. Danak hiltegira. Danak hiltegira. Bai. Ai, ama. Bueno, hemen, betu, bota honean. Hemen gozu goiara bat, anastu hori. Vale. Eta, inberditu zuena da, bueno, pixka eta garbitu ere, bai? Arginan ikustatzen zuen nola, bai eta pasatzen da, txukun ibiltzen da. Pixka pasa, txukun ibili, eta ingoitu zuena da, ostotxo hauek, bete, hola, pintxitua jarri, bale? Pintxitua txukun jartzitu zuenian, gero, platera aratzeko pare berditu, baina danak egiten baitugu, jango ditugu, zuek lasai. Bale, oso ondo. Bueno, eta honen helburua zer da, lehendabiziko edizioa egin dezue, baina helburua da jarraipen bat ematia honi, ez da? Bai. Ez da egun baterako gauza, nahi dugu handitzen joan, ez da? Ez gelditza bakarrik 400 partaidetan, ea lortzen dugun partaide gehiago ekartzea, eta hori, pizkanaka, baina jarraitzea. Ondo. Bueno, eta mesun bat bialdu berbaio zue guandik izena ez du nahi eman, zer zango zenikete?
Ba, bueno, azkenan hori, Gorbeian eta Itxinan inguruan korrika egitea berezia dala. Eta gero, bueno, horretaz aparte... Bai, bazterra nola bueltaka. Bai. Primerako eguna izango dugula hori, bai korrika egiteko, bai laguntzaileak edo lasterkariekin datorren jendea ba eguna aprobetxatzeko, así que bueno, animatzea, Orozko eta Itxina ezagutzea eta behin ezagutu eta datorren urtean bueltatzen dira. Errepikatzea. Hori da. Ondo. Bueno, eta zuek esan dezuena, etxatela apuntatu behar, zeatik gana urten antolatzen zabiltzate. Baina zuen egunerokotasunean, korrika asko egiten dezu ere bai, edo zein da zuen kirol fortia, osertan ibiltzizate? Bai, bueno, astean zehar hor, azkenan Orozkon etxean zapatilla jantzi eta 2 minututan mendian gauz, así que bueno, astean zehar menditik entrenatzen, eta bueno, gero Laurentzi eta biok neguan mendian bai, baina beste modalitate baten eskiatzen, así que bueno. Iten dugu eskia eta mendiko eskia. Mendiko eskia, baina niten dian horiek oinez igo gora eta gero jetxi. Bai, Eh? bai. Forzaita ez daizu gustatzen patzia? Bai, noiz baitzen dugu, baina... Baina nondik noa biltzezate, noa gutezate. Disfrutatzeko moduz Bai, pirinotara, da. kanantxu aztu ninguruan hori biltzen gara, Zer leku egarra. bai, Aurten gaina denboraldi hona izan dek, Bai. bai, Bai. Kontu zibili behar, ez da? Gero, gaur egungo jendeke bai, beti nahi deu, bai, pistetatik kanpo, ez dakize pusketa rapatu, baina gero ez beharrak bai oten dira eta kontu zibili behar da, ez da? Bai. Bar ba, da. hori, guk hori guztia, zaitzen gara hori guztia zaintzen, eta bueno, disfrutatzen, baina beti buruagaz. Ondo. Bueno, hemen, a ber, goiara bat, hori zerbitzatzeko, dotore, jarri zuen hori, bale? Zaigu azpizun gehiagi sartuko erdiz, baina sartuko deu zerbait. Xamurra gatu zaigu hau, earra indigo aurko honi bai. Ondo. Bueno, a ber, ez ikintzeko nola ibiltzen nahi zen. Letxua gehiago jarri jau, azpizuna baino, ez autokatu da, gaurkoan nola tokatu da. Ondo. Bueno, ba, espero itondo ateatzea, zeatik anolako gauzak esaten dezuen bezala. Hainbeste kostatzen da antolatzea, hainbeste egun, hainbeste lan, eta hori, ba, irauten badu denboan, ba, oandik eta hobeto, ez da? Hola, sentitzen dezu, ba, merezi izan dula pena, ez da? Ondo. Bueno, hemen txe, bakau, gaurko platertxua. Oh, ze itxura. Dakogu zutxako oparitxu bat. Opari bat? Bai, bitu, hemen txe. Dorsala esen mesedes, Ez, dorsala ez, baina... Vale. Lasterkarik izango duten, haien potxa izango duten oparia. Vale. Hemen daukagu itxinako batxa horretik. Ze dotori, ahi. Eta, bueno, gero lasterketan izena atxealdetik, así que, bueno. Ona, oso ona, ahi. Dotoria, gainan ni sudadera salia nauk, Baitu, hemen Asko daukazu. erabiltzeizkiat. Amerikana baino gehiago. Bai. Amerikanak mozorrotuta, sentitzen hau. Gaina guk hori zaten, norbait ikuste genian iristen gu beti jatetxian da obradoren da jendia, eta saltzea etortzen dana Amerikanakin da maletin baten, hau lapurtzea zetorrek. Bueno, eskerrik asko, bigote. Bai, horregatik. Oso dotoria. Eta hau zer da, Orozkotikan behitzen ikusten dana? Ikusten den atxa. Eta lasterketan, gurtxatuko gaudi lasterkariek hemen, behaldeik. Hemen aspaldi aldetik handana. Hori da. Ados. Bueno, oso dotoria. Gaina jota de Joseba. Hori da, bitu. Ondiak zate. Eskerrik asko. Zuri. Plazera handi bat, zuek hemen izatea. Eta bakizue launak, natura zaindu, eta itxina barrenan apuntatu. Eta betikua esaten bezala, ondo pasa, eta ez pasa, goxatu. Bueno, launak, agur.